Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Nahiago nuke banitu egal bizkor zabalak joan alizateko aixe zure ondora ta belarira xamurkesan nik maite zaitudala piztu dizudan zuziak zugan iran dezala. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Xabier Lasa, egunon. Egunon zueri. Nola aurkeztuko zuneke zure burua? Bueno, pues momentu honetan eta hemen gaudenez, Nafarroako gobernuko langile bat naiz, toki administrazioen ardura bere gain daukana, eta, bueno, proiektuz betetako pertsona bat, Nafarroan duela 3 urte eta erdi hasi zen aldaketa politikoarekin aurrera jarraitzeko prest. Non sortua? Iruñan, Iruña herrian, Berriozarren. Nongoa egiten duzu zure burua? Bueno, ni Berriozarkoa naiz, ni naiz Iruña herritarra, zentzu guztietan. Eta zein da haurtzaroan duzun lehendabiziko oroitzapena? Lehendabiziko oroitzapena, pues izango litzateke, kale batean nire haurtzaro lagunekin, oso bitarteko gutxirekin, hor seguraski kalean jokatzen, eskutaketara edo baloira, oso kale txar batean, eraikin egin gabeak, etxabe edo bajera hutsak, batzuetan sasiz eta arratoiez jositak, eta horrelako giroan bizi izan ginen duela 40 urte edo 30 urte. Zertan jolasten zineten gehien bat? Gehien bat? Bueno, pues, seguraski guri futbola jokatzen genuen nahiko, baina ez gaur egun bezain beste eta hain antolatua, eta gurea zen kaletatik ibiltzea. Ateratzen ginen, gogoratzen naiz, 11-12 urtekin, kalean bizi ginen askotan, eta hortik ibiltzen ginen, gure kuadrilatxoa, beste kuadrilatxo batekin topatu, batzuetan elkarrio, beste batzuetan elkartu eta, ez dakit, soroetatik ibili, aurkitzen baldin bagenuen, ez dakit, fruitarbularen bat hartzera, eta jolasten, ez dakit, basa joku horiek ez, txikian egiten dituzunak. Orduan Berriozarran egonik, trenbideare izaten zenuten? Trenbidea hor zegoen, eta beti izan da guretako arrisku handi bat. Eta sekulako arriskuak hartzen genituen guk, oroitzen naiz, peseta bat baldin bagenuen, paratzen genuen hor trenbidearen gainean, eta gero pasatzen zenean joaten ginen hartzera aber nola uzten zuen, erabat zapalduta eta desgastatua. Horrelako jokuak eta beti trena eta gu, ez zegoen babestokiri momentu hartan, eta gogoratzen naiz txikia gazte denboretan, gero ere bai, baina gazte denboretan aurren batzuk hil zirela trenak eramanak. Berriozarkoa diozu, Berriozar bi aldetan trenbidea gainera zatitzen zuena, ez da? Pentsatzen dut? Bai, trena baino zatiketa handia zen errepide nagusia. Garai hartan ez zegoen gaur egun dagoen erronda, eta orduan nazionala, errepide nazionala, hau da Donostira doana, Iruñetik Donostira, iparraldetik, hori da Berriozar, iparraldeko irteera da Iruñetik Gipuzkoako bidean, ez? Eta orduan hori zen gure Ebro ibaia, erdian, ez?
eta alde batekoak eta bestekoak, pues, batzutan bereizi eta bizi ginen, eta lagun kuadriak egiten ziren alde batekoak edo bestekoak, beti. Hor zegoelako gehien bat errepidea. Eta hirugarren zati bat ere agian, herri zaharra ere? Herri zaharra eta Zortziko izenekoa. Gaur egun ja batu da Zortziko izenekoa, izango bat zeuden garai batean Zortzikoko bentak, eta inguru hartan eraiki ziren buru handirik gabe etxe bizitza berriak. Eta orduan hor sortu zen beste auzo bat. Orduan nolabait hiru zatiketan edo hiru auzotan banatuta egon da historikoki Berriozar, lehenbizi auzo zaharra, betikoa, hor Ezkabamendiko magalean, kilometro batera apartatua, eta niretzat txokorik ederrena gaur egun Berriozarren, ematen du herri txiki bat, oso ongi zainduta. Gero behian zegoen parte berria, itxusiago, jende askoz gehiagorekin, ni han bizi nintzen, txikia nintzela. Eta gero pixka bat apartatuta, baina beko partean beti ere, Zortzikoko benten inguruko auzoa. Eta jendea non elkartzen zen bestak egiteko eta gauza hori? Bestak egiten ziren gehien bat poligono deitzen genuena, ez? Nolabait eraikuntza berrietan eta inguru hartan. Hor plaza bat zegoen Elizaren parean, Eliza berriaren parean, eta antolatzen ziren dantzaldiak eta jokuak eta dena. Baina egun berezi bat festetako ospatzen zen auzo zaharrean eta beste egun berezi bat Zortzikoko auzoan. Gaur egun Zortzikokoa desagertu da eta auzo zaharrean geratzen dena simbolikoagoa da garai batean baino. Eta zer izan nahi zenuen? Haunditzen zinenean edo zer amesten zenuen izatea? Bueno, pues nik planteamendu handirik ez nuen aur denboretan. Seguraski bide profesionalari baino ni begiratzen nion bide idealistari. Betidanik izan gara oso idealista garai hartan, nik katekesian ibiltzen nintzen, eta kristau munduan, eta mundua aldatu behar genuela, uste genuen gainera kristautasuna baino ikuspegi ideologiko nahiko ezkerretatik ikusita. Horritu behar dugu, 70. eta 80. hamarkadan zegoen kristautasun eredua oso lotuta zegoela askapen teologiarekin eta Hego Amerikan gertatzen ziren mugimendu politikoekin, eta handik zetorren inspirazioa. Eta, Nafarrako kristau elkartetan eta apez askoren artean horrelako mugimendua zegoen, eta, guk nolabait hori bizitzen genuen. Eta mundua aldatu nahi genuen, seguraski, behin baina gehiagotan burura etorri zitzaidan internazionalista joateko eta horrelako proiektuak bizitzarako, ez? Beti, besteekiko elkartasuna oso presente egon da gure artean. Bokazioz edo alabeharrez, ze ikasketa egin? Pues bokazioz ni seminariora joan nintzen, eta orduan nire ikasketak teologiarekin lotuta izan da. Baina, bukatu eta hor ikusi nuen gauza bat dela fedea, mundu aldatzeko gogoa izatea, eta beste gauza bat dela gaur egun dugun erlijioaren instituzionalizazioa. Eta ni ez netorren bat bigarrenarekin, aldiz bai lehenengoarekin. Orduan utzi nuen bide hori, mantenduta beti ere formazioa eta seminariok eman zidan guztia. Nik uste dut gaur egun ezin dute erran gauza hondirik daukadanik, ez intelektualki ez ezagutzaz. Baina daukadan apur hori seminarioari zor diot eta garai hartan han zeuden irakasli benetan sakon eta prestatuak. Seguraski Nafarroko hoberenetarikoak izango liratekela. Eta horregatik gero handik atera dira, Nafarroan gaur egun, igual ja pixka bat zartuta, baina diren edo izan diren persona eta personaia handiak. Nola bizi izan zenuen gazte garaia, seminarioko gazte garai hori nolakoa izan zen? Lehen kontatu dizudan bezala, oso diferentea zen garai hartan gertatzen zena eta gaur egun gertatzen zena. Garai hartan... Ze adinekin sartu zinen seminarioan? Handia nintzen, nik uste dut ikasketak hasi nituenean, teologia ikasketak hasi nituenean, 18-19 urte izango nituela, eta bukatu 25-26 urte, ze, karo, 6 urte dira, gehi, lizentziaturako biak, azkenean, karrera osoa dira 8 urtez.
Bueno, pues hor egon nintzen. Bizitzen propio 2 urte bakarrik, baina ikasketetan 6 ez 8. Bueno, 6 hemen eta azkeneko 2 Gasteizen, ja espezializazioa egin behar, aukeratu behar zenuen, ze seminariok ez zuen lizentzia azken munduko gauzak, ez? Seminariok ez zuen lizentziaturako 2 urteak emateko eta aukeratu behar duzu edo Nafarroako Unibertsitatera joan edo Gasteiza joan. Eta nik erabaki nuen Gasteizera joan. Eta atera nuen teologia lizentziatura. Rebeldea izan zinen, ez dakit badatorren, beti izan dugun ikuspegiarekin seminariokiko, baina tira, rebeldea genuen, Xabier? Ez, ni bihurria bai. Eta aur denboretan oso bihurria eta horrelakoak. Baina rebelde antisistema eta beti kontra dagoen horietakoa ez naiz izan. Ez, gainera, seminarioan egonik zaila da hori, ez? Nik uste dut beti alternatiboa izan naizela, eta hori gauza diferentea da. Hau da, ez zai gustatzen eta ez zitzaidan gustatzen garai hartan zegoen gizarte eredua eta sistema, baina alternatiba bat eraikitzen saiatzen ginen. Eta etxetik kanpo, noiz hasi zinen bizitzen? Bueno, pues seminariora joan nintzenean, eta ja gero itzuli, seminari utzi nuenean, ja ezin nuen gurasoen etxera berriz bueltatu, gutxinez nire buruarentzat ezen. Orduan, hasi nintzen lanean, eta ja etxe bizitza batera joan nintzen alokatuta. Ibiltaria izan zara? Ez, beti bizi izan naiz Iruñerrian. Berriozarren, ni beti bizi izan naiz Berriozarren. Toki diferentetan, baina han bertan. Lana eta bizia nola uztartu duzu? Lana egin bizitzeko, ala bizi lanerako? Bueno, horretan ere denboraldiak izan dugu. Nik uste dut beti lana eta bizitza uztarturik eraman ditu dela. Niretzat lana bokazio bat izan da, egon naizen toki guztietan, eta lanak errespetatu behar du eta bat egin behar du beti nire bizitzarekin. Hau da, nik ez dut bereizten lan arloa eta bizitzaren arloa. Eta lana nolabait bizitzaren oinarri ekonomikoa lortzeko tresna bat. Hori ez, beti oso lotuta. Gaur egun nire lanbidea egiten dut bertan hemen egoteaz sinesten dudalako. Eta nire egiten dudalako egiten ditudan planteamenduak lanari begira. Beraz, gustokoa duzula, garbi dago. Argi dago, bestela ez nitzak hemen egonen. Bizitza adinean aurrera joan ahala, bizitzazkeriko izaten den ikuspegi aldatu egiten da, o aldatu egin zaitzu? Bai, asko. Hasierako errealismoa, bizitzak ematen dizkizun makilkadekin zuzentzen da nolabait. Eta, nik uste dut errealistago naizela, baina idealismo puntua ez dut galdu, eta uste dut sekula ez dugula galdu behar. Hemen gaude gauzak aldatzeko eta mundu justuago eta askeago bat egiteko. Hemen eta orokortasunean, hori sekula ez zaigu ahantzi behar. Batzutan uste dut gaur egungo gizarte pragmatikoak horretaz ahantzi egiten dela. Eta nik puntu hori aldarrikatzen dut. Noski, ezin daiteke bakarrik idealismo horretan murgildu eta gauzak zerutik datozela pentsatu. Gaur egungo eta ditugun baliabidek eta testuingurutan kokatu behar dira gure ideiak egitura bat eman, prozedura baten barrenean sartu, eta jakin ez dela egun batetik bestera dena egiten, baizik eta gradualki. Gaztetako lagunak mantentzen dituzu? Bai, denak ez, batzuk galdu dira bidean, baina nire lagun kuadrilla erran dezaket gehienak aspaldiko lagunak direla, duela 30 urtekoak, edo 20 urtekoak, azken 20 urtekoak.
aipatu diguzu, seminariora joan, teologia egin zenuela. Nola sortu zen zutan politika munduan sartzeko idea edo kontua? Bueno, nik erranen nuke politika beti nirekin egon dela. Nirekin eta nire lagun kuadrillarekin eta nire gazte denboreko giroan. Gu oso persona politizatuak izan dugu, baina zentzu onenean nire ustez. Hau da, politika beti gure gizartearen parte ezinbesteko bat da. Eta guk horrela bizi izan gara. Garai batean euskararen alde, ez dakit, herriko hainbat iniziatibetan sartuta ibili gara, oroitzen naiz, nola bizi izan genuen orain 25 urte bete dituen intsumisioaren garaia, hori batzuk kartzelan egon ziren, baina gizarte osoan egon ginen hor mugimendu horretan oso inplikatuta, mila gauzetan, Euskal Herriaren aldeko independentzia eta horrelako mugimendutan beti ibili gara. Baina ja momentu konkretu batean, ni oroitzen naiz, sortu zela Aralar alderdia, eta 2007an, 2006an eskatu zidaten pixka bat gehiago inplikatzeko, eta erabaki nuen sartzea. Eta 2007an aurkeztu nintzen lehenbiziko aldiz politika egintza antolatu batean, eta alkate gai aurkeztu nintzen Berriozarren hauteskundetara, irabazi egin genuen Nabairen izenean, hor 2007an, eta orduz geroztik 8 urte egon naiz alkate Berriozarren. Eta gero parlamentuan eta Nafarroako gobernuan egoteko aukera sortu zitzaidan, eta hemen nago gaur egun, hori izan da nire ibilbide politiko instituzionalizatua, baina politika egintza betidanik egonda presente nire baitan. Ze adinakin aurkeztu zinen lehendabiziko aldiz alkatetarako? 38 urteekin, uste dut. Bai. Eta sorpresa izan zen alkatea ateratzea? Bueno, ikusten genuen aukerak bat zeudela, baina ez genuen hain erraz edo ez dakit horrela sortatuko zenik, ez? Hor bat zeuden beste batzuk nik baino esperientzia gehiagokin beste alderditan, eta gainera, Berriozarrek azken urtetan oso joera diferentea eraman zuen politikaren bidetik, eta beti alderdi sozialista UPNrekin batera agintzen zuen. Azkeneko nik uste dut, ni aurkeztu baino aurreko bi legealditan alderdi sozialistako alkatea izan zela UPNrekin koalizioan, eta horiek sortua zuten nolabait bloke bat. Eta justu orain gentozen beste aldekoak. Ez genekien indar nahikorik izango genuken horri aurre egiteko, eta gero gure artean adostu eta gobernatu alizateko. Azkenean, gobernura iritsi ginen, zerrenda bozkatuena izan ginelako. Eta tarte labur batez, baina txiripa hori bigarren aldian, 2011an aurkeztu nintzenean, bihurtu zen sekulako distantzia, eta orduan bai irabazi genuela boto diferentzia handiarekin. Eta osatu genuen gehiengo absolutoko gobernu bat, eta bigarren legealdi asko zerrazagoak eta seguraski aberatsagoa Berriozarrentzat izan zen. Eta nola gehiengoakin gobernatzea erraza izaten da, horrek ematen du batzutan erran baita, horrelako potere horri izatea, bagian gehikeriak egitea edo kontuak, hori nola neurtzen da? Bueno, zuhurtasun handiarekin. Zuk beti konbentzituta ibili behar duzu, jakinda egiten duzuna ez duzula zuretzat egiten, ez eta zure inguruko interesatuentzat, baizik eta herri osoari begira. Badakit hori erratea oso erraza dela. Baina gero praktikara eramaten saiatu behar zara benetan. Nola egiten den? Alde batetik gure taldean beti funtzionatu izan gara elkartean. Hau da, zerrendan daudenak
edo agintean daudenek horiek ez dituzte erabaki guztiak hartzen, ez da erabaki importantenak hartzen. Niri tokatu izan zait, alkate izan, eta nire taldeak aginduta nire borondatearen kontrako erabakiren bat hartzea. Zergatik? Bueno, pues azkenean hor dagolako taldea eta hor dagolako batzarra. Eta nik uste dut funtzionatzeko modu hori oso ona dela, adibidez, gehiegikeriak saihesteko. Denaren berri eman behar duzulako zure jendearen aurrean. Eta gero, bueno, pues guk beti alderdi bezala uste dut sinesten dugula etika bat egon behar duela bizitzan eta etika bat egon behar duela politikagintzan. Hitzetatik haratago. Nik personalki nire bizitzako alor guztietan hori sinestu izan dut beti eta saiatzen naiz, modestiarekin, ez dute zeren esenplu, baina saiatzen naiz horrela jokatzen. Zer da gutxienez eskatu beharko zitzaiona gaur egun politiko edo politikan aritu behar den bateri? Pues lehenbizi eskatu beharko litzaioke formakuntza bat izatea. Mundu guztiak ezin dezake goi postu batean egon, nik uste. Eta ez, gaiztoa ona ala horrelakoa derako, baizik eta, bueno, ez baduzu ikuspegi global minimo eta ez baldin baduzu esperientzia minimo bat eta formakuntza minimo bat gauza gestio edo kudeaketa gauzetan oso zaila egiten zaizu gero agintea. Osea, agintea ez da bakarrik erabaki batzuk hartzea. Agintea gehien bat da dauden dinamiketan murgildu eta dinamika horietatik erabakiek hartzea. Baina ezagutu behar duzu, nola funtzionatzen duen administrazioak, zein dira lege oinarrizko batzuk, kontuak nola eramaten diren, jakin behar duzu jendearen aurrean nola egon, jasan behar duzu jendea, askotan irentsi behar duzu zure esne txarra edo zure momentuko egoera personala. Bueno, gauza hori guztiak formazioaz eta esperientziaz egiten dira eta ikasten dira. Eta horretarako presa egon behar zara. Eta gero nik uste dut politikagintzan gaur egun sartzen den persona batiri eskatu beharko litzaiokela bere lanbidea nolabait konponduta izatea. Zeren, zuk baldin baduzu dagoeneko lanbide bat, eta gero politikagintzan sartzen baldin bazara, ez zaude politikagintzan handik bizitzeko. Zure bizitza aseguratua duzu zure lanbidean. Eta han zaude. Eta orduan momentu batean ez bazaude ados, ez duzu gauza ongi ikusten, edo gaindituta sentitzen bazara, uzten duzu eta bazoaz. Bestela, zure bizimodua politika karguari erabaldotuta baldin badago, zer gertatzen da, edozein gauza egiten duzula lanpostu ez, postu politiko horri eusteko. Batzutan etikaren kontrako diren gauzak ere. Orduan, bueno, nire lanbidea dut, nire familia dut, hau da, nire espazio propioak ditut, nire lagunak ditut, eta badakit momentu batean politika utzi behar baldin badut, nolabaiteko askatasuna dudala erabaki hori hartzeko. Eta hori altxor handi bada. Ideologia ala teknokrazia? Hori da. Bueno, niretzat ideologia. Teknokrazia diot, gestio edo kudeaketarako formazioa behar da. Hori bai. Baina ikuspegi politiko bat ez duenak ezin du goipostu politiko batean egon. Zeren, nik uste dut teknokraziak beti sistema elikatzen duela. Dagoeneko egina dagoen sistema, elikatzen duela. Zuk teknokrata baldin bat zara, eta legeak ekonomikoki jarraipide bat paratzen badizkizu, pues, teknokrata bezala, han idatzita dagoena jarraitu besterik ezin dezakezu egin. Politikari ona baldin bazara, momentu batzutan, errebelatu zaitezke lege horren kontra, eta beste bat proposatu, eta gauzak aldatu. Baina horretarako ikuspegi politikoa behar duzu. Zer ez da era politikoak gehien bat momentu batean markatu dizu edo izan du eragin zutan? Nitan eragin, momentu batean eragin handia izan zuen Lizarra, gazte garaietan Sobietar Batasunaren bukaera. Zeren, horrek pentsarazi behar
berriz pentsatzera behartu gintuen gure eskema ideologikotan zeuden gauza asko. Hori alde batetik, eta gero ja hurbilagotik, oroitzen naiz Lizagarra Garraziren porrota, bere momentuan, niretzat oso gogorra izan zen, horrek markatu nuen nik ordura arte neraban bide politiko bat, eta gero berriki etaren desagerpena 2011an, hemen Euskal Herrian, nik uste dut gertaera horiek oso importanteak izan direla. Eta gero beste neurri batean, baina importantea ere bai, duela 3 urte, 2015an Nafarroan eman zen aldaketa politikoa. Nik uste dut bere neurrian baino historikoa izan dela. 40 urteko aginte eskuindarrari aurre egin zaion lehenbiziko aldia izan baita. Eta batzutan ez gara konturatzen noraino iritsi garen, baina egin duguna gutxi iduritu arren, oztopoak oso handiak iduritu arren, aldatzeko oraindik asko falta dela jakin arren, egin genuena oso importantea da, eta horrek jarraipen bat behar du. Bueno, erreal politika edo gobernatu behar izateak aldatzen ditu, garai bateko ametsak, nola ikusten da errealitatea aplikatu behar delarik? Nik uste dut aldatu baino moldatu egiten dituela. Idealismoak, erabakigunetatik kanpo zaudenean, gestio publikotik kanpo zaudenean, nik nire kasuan behintzat, ez? Pentsatzen nuen, horrela egitearekin, ja erabakiak hartzen direla eta dena aldatzen da. Agintariak horrela erabaki duelako. Gero konturatzen zara, gestioan sartzen zarenean, konturatzen zara, ideia bat dena, errealitate bihurtzeko 1000 arazo gainditu behar dituzula tartean. Prozedurak, sistema zaharreko personak, baina hor daudenak. Legea justu kontrakoa diotena, baina hor daudenak eta gainera dena baldintzatzen dutenak. Hau da, 1000 gauza, ekonomiaren goraberak, hau da, diru nahiko baldin baduzun, ala ez duzun. Horrelako faktore guztiak kontuan hartu behar dituzu, eta noski horiek baldintzatzen dituzte idealismoko pentsamendu horien gauzapena. Udaletxean zinaudelaik, zer zen, zer da egon ondoren gehien bete dizunak? Bueno, nik uste dut gehien bete didana izan da alkatetza ustea erabaki nuenean, mundu guztiak zoriondu ninduela egindako lanagatik. Behar bada, hori ez da azken momentua baina niretzat importanteena izan da. Gauza bat egin duzunean, ni egon nintzen 8 urte alkate. Hasieran ez nekien non sartzen nintzen, erabat beldurtuta eta seguraski behar zen prestaketarik gabe. Baina gero, dedikatu nintzen buru belarri goizta arratsaldez gau eta egunez arat lan horretara. Eta azkenean horrek bere fruituak eman zituen, gauza guztietan, udal politika egintza ulertzeko maneran, jendearekin egoteko moduan, politika konkretuak, urbanismoa, kirolak, kultura, hezkuntza, euskara, hori guztia antolatzeko moduan ikusi zen, hainbat eta hainbat gauza konkretutan. Eta nik uste dut, hasiera batean nitaz edo nik ordezkatzen nuenaz beldur zegoen jende askoren iritzia aldatu egin zuela. Eta niri botoa eman ez zidaten batzuk gero oso kontent zeuden nik egindako lanarekin. Eta bukaera oso polita izan zen. Zer jende gehienak, baina hauteskundetan ikusi zen emaitzak oso onak izan zirelak, pozik zegoen egindako lanarekin. Orduan niretzako hori oso momentu polita izan zen. Eta gustatuko litzaidake, hemendik joaten nahi zenean antzeko zerbait, ez gutxienez, lanean egon nahi zen jende horrek nolabait onartu egitea aldu dana egin dudala eta gustura egon direla nirekin.
besterik, nik ez diot besterik eskatzen politikari maila personalean. Eta gero, noski, nik ikusi nuen aldaketa ideologikoa Berriozarren handia izan zen. Euskararen, adibidez, Euskararen onarpenari buruz, nolabait Euskal Herrikotze sentimenduari buruz, eta horrelako gauzetan jauzi kualitatibo, txikia baina, behar bada baina kualitatiboa eman zutela 8 urte horietan, eta hori ere oso importantea da. Eta hemen, berdin. Politika handian, lerro handietan hitz eginez, aldatzea, hau da, egoera aldatzea, zaila da, bada erraten duenik potereak, eta horretan poterean sartzen dugu dena, ez dutela aldaketa egiten utziko. Zuk nola ikusten duzu? Bueno, galdera zaila da. Berez, gauden sistema oso ongi kontzebituta dago bizimodu eta nolabait gizarte eredu bat mantentzeko. Hori horrela da. Gaur egun, mendebaldeko sasi demokrazia hauen egitura politikoa pentsatuta dago sistema hori hain zuzen mantentzeko. Hauteskundeak antolatzen direnean, demokrazia hitz egiten direnean, legeak egiten direnean, kode penalak egiten direnean, horri begira pentsatuta dago. Eta noski, ekonomiaren ildo nagusiak naiz legetan idatzita ez egon, legek bideratzen dute sistema ekonomiko injusto horren gauzapena. Hori horrela da. Orduan, baduzu gero bibide. Politika, ez bazaude ados horrekin, baduzu bibide. Edo nolabait borroka zuzen bat horren kontra, edo instituzioan sartu eta nolabait erreforma baten bidetik dena barrenetik aldatzen hasi. Bigarren hau da nik aukeratu dudana. Hau da nik ezagutzen dut nire pentsamenduaren kontrako egitura politiko barrenean sartuta nagoela. Eta egitura politiko horren barrenetik lan egin behar dudala hain zuzen ere gauza asko aldatu ahal izateko. Horrela ulertzen dut nik. Eta itzultzeko aipatu duzu, oso gustora egondu zarela edo egondu zinela herrian, itzultzeko asmorik baduzu, berriro ere ez dakit udaletara edo zinegotzi bezala edo hortara edo nola aurreikusten duzu? Alkate ez, hori oso argi daukat, ez? Gero, ni politikagintzaren arra oso sartuta daukat, eta gainera badakizu, plater honetatik janduenak gero barrenean dauka beti. Orduan, beti laguntzeko preste egongo naiz. Egunen batean zinegotzi bezala, edo asesore bezala, edo berdin zait. Nik badakit nire, agerian goipostu horietan ibilbidea bukatu zaidala edo bukatzen ari zaidala. Eta orain tokatzen zait politikagintzan jarraitzea, baina bigarren edo hirugarren lerro batean. Zinegotzi diozu, baliteke, baina zinegotzi batek duen paper instituzionala ez da oso agerikoa, ez? Hor, alkatea da beti ere importantena. Eta beste, hau da, Nafarroko mailan gauza bera, ez? Eta politika uzten duzunean, uzten balen baduzu, zertara itzuli nahi duzu edo zer egin nahiko zenuke? Bueno, pues nik badut lanpostu bat edo lanbide bat, ez? Eta horretara bueltatu beharko nintzateke, lehenbizi. Baina, gero beste gauzak ere egitea gustatuko litzaidake. Ni beti oso kirolzale eta kulturzale amorratua izan naiz. Gustatuko litzaidake. Niri asko gustatzen zait irakurtzea eta asko gustatzen zait ere idaztea. Igual, bideo horretatik zerbait egitea gustatuko litzaidake, izugarri, ez? Bueno, ikusiko dugu, baina momentu honetan ez dut planteatzen. Gu gara iturri
Bueno, Xabier, gizartearekin konprometituak behar gara? Zure ustez, konprometitu behar dugu? Noski, gu gizartekidea gara. Ez gara persona bakartiak isolatuak bizi direnak. Eta gure mugimenduek eragina dute besteengan, besteen mugimenduek guregan eragina duten bezala. Orduan, ni ez naiz gizarte individualista baten aldekoa. Ez naiz persona bere etxean itxi eta bakarrik bere gauza personalak egitera ateratzen diren horietakoa. Behar dugu familia, behar ditugu lagunak, behar dugu auzoa, behar dugu herria, behar dugu jendea gure inguruan eta horren kide eta parte sentitu beti ere. Natura zaintzen dugu? Ez behar bezain beste. Orain aldaketa bat gauzatzen ari da, baina gure gizarte kapitalistak eta konsumistak justu badu atzerako indarri izugarri bat, justuz norabide kontrakoan. Gustatzen zaigu dena plastikoz josita egotea, latez josita egotea, eta hori erabat aserretuta dago eta desenkontroan dago beti ere izadiaren zainketarekin. Bidaiatzea gustukoa duzu? Bai, asko gustatzen zait, eta gero eta gehiago egiten dudan neurrian gehiago gustatzen zait. Eta nora joango zinateke gustora? Nora? Pues niri orain momentu honetan gustatuko litzaidake Afrika hobeki ezagutzea. Badakit ez dela momenturik hoberen Afrikara joateko, ez? Baina hori da, behar bada, ez agunen eta interesgarrien egiten zaidan munduko parte handi bat. Haurzarora itzuli, zagian izan nahi zenuen, horietaik erraten baitea pez zuria edo nola izaten ziren, garai batean misioetara joaten ziren horietariko bat? A ber, ni misiotarako bokaziorik ez dut izan zentzu horretan, osea, ni evangelizatzera ez nintzateke joanen inolaz ere. Baina bai haiek ezagutzera, haiekin bizitzera eta gauza konpartitzera bai. Haietako bat izateko neurri batean, ez ezeren konbentzitzeko eta ez ezer eramateko. Haietako bat izateko. Bueno, eta egun bateko ateraldietan, mendia ala hondartza? Biak. Ni oso mendizalea naiz, baina hondartzazalea ere bai, eta garai honetan gehiago egiten dudan kirolata dira pixkat korrika eta olakoak, eta gustu handia dut hondartzea ondoan dauden pasaleku handi horietatik korrikan edo raninen ibiltzea. Eta mendietan tontorrak gustoko? Oso. Betidanik ibili gara lagun kuadrilan, badut lagun bat Nafarrako mendi guztiak, gailur guztiak egin dituena, nik ez, baina nire lagun batek bukatu berri du bere erronka personala eta guk batzutan lagundu egin diogu, ez. Eta Nafarroan bizi eta mendia ez gustatzea nik uste dut kontraesana litzatekeela. Hiria ala herria? Ba, biak ere bai, ni herrizale naiz, baina hirian bizi naiz eta hiritara moldatuta nago, eta seguraski Iruña edo Iruñerri bezalako toki txiki batean oso gustora bizitzen naiz, eta ez dakit jakingo nuke hortik kanpo bizitzen. Eta herria aukeratu behar, herria txikia edo handia? Pues ez dakit, niri gustatuko litzaidake, gutxienez minimo batzuk dituen herri batean bizi. Gutxienez 500 lagunetatik goitiko. Orduan ja udaletik heldu zarena, zerbitzuak behar ditu herri horrek, ez da? Bai, hori da. Bueno, mitozalea zara? Mitozale zer zentzuan, pertsonengan. Bai, pertsonengan, bai. Gero eta gutxiago gustatzen zaizkit mitoak, personen mitoak. Ni uste dut personak azken finean oso mugatua garela eta taldeak egiten du, naiz eta talde horren ordezkari beti bat izan, baina giza taldetan sinesten dut gehiago. Eta bizitokiak, zure ustez, bizipoza eman dezake? Bai, noski. Inguru fisikoa, baina batez ere inguru afektiboak ematen dizu bizipoza. Eta herri batek ez dizu eskaintzen toki fisiko bat bakarrik, baizik eta bizingurune bat. Eta horrek baldintzatzen du zure bizitza beste zer baino gehiago. Eta gustora egoteko orain arte toki sekretu bat, orain ja sekretu izatetik utziko duena, noski? Toki fisiko? Bai.
Niri asko gustatzen zait Ezkabamendia. Bertatik ibili naiz beti. Historia gogorra duena? Oso historia gogorra, gero eta gehiago ezagutzen dut. Ezagutzen dut alde batik, naturgune gisa, baina goian dagoen gotorlekoa, horren inguruko miseriak, guda zibilarekin lotutako gauza guztiak, miseria handiak, deskubritu dira hilobiak, garai batean afusilatuak izan zirenetakoak, historia gogorra baina gure historia. Eta egoera bat, lasai eta gustora egoteko? Gustora egoteko egoera bat? Pues a ber, ni oso gustora egiten dut igandetan familia handiarekin biltzen garenean bazkaltzera, eta gero solasean eta patxaraz mintzatzen gauza askotaz, eta niretzat momentu propioa da, eta jai berezitan gehiago. Eta gero batzutan lagun kuadrilarekin afaltzera joaten garenean eta ere mundua konpontzen dugunean, hor bai baten inguruan, hori dira nire hombre. Eta azken bolada honetan, aita naizen aldetik, aurren garaipen txikiez disfrutatzen dut asko, eta aurrekin egoteaz ere asko disfrutatzen dut. Babes zalea zara, zure seme, zure aurrekin? Hor dago beti barne borroka bat, ez? Nik askatasunean sinesten dut, baina gero beldurra handia ematen dit, ihes egiten dutenean, haiek bakarrik saiatzen naiz pixkat oreka mantentzen. Gaina orain zarrenak 17 urteekin dabil eta oso edade arriskutsua da gauza horietarako, hasten daia libreki biltzen, eta hor daude gure beldurrak, irentsi egiten ditugu, baina hor daude. Liburu bat irakurtzeko? Liburu bat irakurtzeko, novela edo niri beti impresionatu didan eleberri bat da Q. Oso ezaguna den novela bat, hori garai batekoa irakurri nuenean. Eta, saiakera gisa, sekula ezin dut aipatu gabe utzi evangelioak. Eta gero beste saiakera importanteak, orain oso gustora irakurtzen ari naiz, El iceberg del euskera. Pello Monteanok atera duen saiakera liburu bat. Filma bat, pelikula bat. Asko impresionatu ninduen bere momentuan El hundimiento. Hitlerren azken egunak bunkerrean kontatzen dituena. Eta horrek erakusten dizu boterearen degradazioan oraino iriz daiteken. Nik uste dut politikari guztiek ikusi beharreko filma bat dela. Hizkuntzaren munduan, hizkuntzaren inguruan barkatu, ze eboluzio ikusi duzu euskeran azkeneko urteetan Nafarroan? Nik uste dut orain jende gehiagok ezagutzen duela euskara, baina falta da asko egiteko, erabilpenaren aldetik. Orain euskaraldiarekin urrats txiki bat ematen ote dugun, baina gure ohituretan oso akonplejatuak izaten jarraitzen dugu. Eta beti, nagusiki erdara funtzionatzen duen mundu baten barrenean gaude. Eta zaila da euskara kanpora ateratzea, gure gizarremanetarako harreman txikitatik aparte. Familian eta lagunetan mantendu daiteke gutxi gora bera, baina gero handi goitik igotzea zaila da. Eta nik uste dut falta zaigula eta alegin gehiago egin beharko genuke. Ez bakarrik hainbeste edo ez hainbeste zentratuta hain segur hezkuntzan, orain arte bezala, baizik eta erabileran. Hori da gure erronka, erabilera. Eta nola gustatuko zaitzuke izatea mundua hemendik 50 urtera? Lehenbizi garbiago, edo gutxienez orain bezain garbia. Zeren benetan arrisku handi bat ikusten dut aldaketa klimatikoan, eta nik gauza horiek seriotan hartzen ditut. Eta uste dut gure erronketako bat dela mundua fisikoki dagoen bezala mantentzea. Gero aldaketa izugarri behar dugu justiziaren arloan, nazioarteko justiziaren arloan. Ez daiteke onartu gaur egun Afrikako etorkinekik egiten dena. Ez daiteke onartu gainera egoera horren aurrean eskuin muturrak hartzen duen
jarrera eta nola handitzen ari den jarrera hori ikustea. Niri gustatuko litzaidake Afrikarrak Afrikan gu bezain ongi bizi zezaketen pertsonek osatutako mundu bat ikustea. Hori lortzen baldin badugu, Afrikarrek Afrikan, guk Europan bizi dugun bezala, haiek Afrikan bizitzea lortuko bagenu, seguraski justizia soziala lortuta egongo litzatekeela. Eta aberastasun nahikoa badago horretarako. Baina noski, behar da iraultza politiko sekulakoa hori lortzeko. Baina gustatuko litzaidake hemendik 50 urtera horrela egotea. Harremanak lantzeko modua egokia da, hirietan, herrietan, desberdintasuna badaude, noski. Baina egokiak dira une honetan zure ustez, edo bakardadea handiz dago? Nik uste dut bakardadea handia dagoela gure gizartean, eta nolabait balore individualisten gehiegizko goraipamena, gauzak gutxienetan, ez? Bueno, pues, teknologia berriek gauza on asko dituzte, baina isolamendurako edo norberaren mundu txikiak eta isolatuak sortzeko aukera ere ematen dute. Eta nik uste dut hori ez dela bat ere ona. Eta nik uste dut sozializazioa eremu guztitara eraman behar dela, eta zaila izan arren individualismorako joera horiekin bukatu. Zoriontsu izateko errezeta bat, ausartzen zara botatzea? Nik ezin dut inori horrelako aholkurik eman, norberak aurkitu behar du bere errezeta, bizitza honetan zoriontsu. Lehenbizi nik ez dut uste inor zoriontsu, erabaz zoriontsu denik erran dezakela. Eta gainera, are gutxiago norbaitek beste bati errezeta bat eman zoriontsu izateko, ez naiz ausartzen. Xabier Lasa, 3 hitzetan. Persona apala naizela, gustatzen zaidala besteekin jarrera onak mantentzea eta bizimoduak zaintzea, eta mundu hau aldatu nahiko lukena. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.